Belaunaldiz belaunaldi baztandarron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur prestatu behar dugu koskor falsua, garagardo erara eta garbantzu kremarekin. Beti gaude ohituta ibiltzea are txikia, txuletak edo azpixunak edo xerrak, eta untekoan gogoratu aratxiak baditula unizati zaporetsuak eta merkeago ere bai, eta untekoan egin behar dugu koskor falsuarekin platerau edo redondillo. Hazienda batez ere behi hazienda baserriaren aberastasunaren simbolo gisa hartzen zen. Prestatu behar dugu koskor falsua edo falso redondo, garagardo erara eta gero prestatu behar dugu krema bat garbantzu edo txitxiroekin egina. Hortarako beharko dugu kiloterdi koskor falsua, erramu osto bat, azenario, tipula bat, azukre beltza kollada bat ezti, eta gero beharko dugu ardo beltza, 1 mililitro dola, gero 200 mililitro edo 2 lata zerbeza, garagardoa eta salda. Orden, dena egingo dugu hau ere heltze agudo batean, denbora izekite, baiten alduzue, beti bezala, suan poliki-poliki, baina guk egin behar dugu heltze agudoan aurrezteko denbora. Orden, jarriko dugu suan, haragia, gatza eta piperrakin, eta botako dugu barazkiak, bai? Haragiari gatza eta piper beltza jarriko diogu, eta xigortuko dugu pixka bat alde guzietatik. Orden. Hau zuan pagatuko dugu, frigitzen. Eta biztartean, moztuko dugu gure barazkiak. Zati handitan egin behar dugu, zen gero pasatuko dugu salsa guztia. Eta gehituko dugu, pixka bat mantxoxago gehituko dugu, zelenik nahi dugu frigitzea pixka bat haragia. Erramu ostua ere botako diogu. Hau behin ezkero, orden barazkiak gehituko dugu.
Behin barazkia frijituek, gehitu behar dugu gure azukre beltza, ezpia kutsara bat, eta orain pixka bat alkohola botako diogu, hau da, ardoa beltza eta garagardoa. Eta utziko dugu alkohola evaporatzen. Alkoholak desagertu dira ja, orain salda, haragi salda botatzen dugu eta 30 minuto txikiko dugu egosten heltzean. Listo, horrela. Are txekia proteina iturri da. Proteinak beharrezkoak dira gorputza konpondu eta mantentzeko eta ahuldu edo hondatutako ehunak ordezkatzeko. Hemen dugu dagoeneko ja gure koxkor falsua egosita. Erramostuak kenduko diogu. Usten duzuen bezala sokari esker gelditu da borobila. Eta orain moztuko dugu txarretan. Patel batean jarriko dugu eta salsa hau pasatu behar dugu. Batidora erabiltzen baduzue argituko da pixka bat, bezenaz pasapureakin egiten baduzue geldituko da kolore berdinean. Batidora erabiliko dugu. Sartuko dugu haragia, berriz, heltzean. Horrela, soja botako diogu, 100 mililitro, hori. Eta 5 minutu gehiago jarriko dugu zuan. Eta hori prestatzen den bitartean, prestatu behar dugu gure krema, garbanzo krema. Biztartean, prestatu behar dugu krema hau, orden, 300 gramo garbanzo botako dugu. Kuliarada bat gazna freskoa, untatzekoa.
Eta pizkanaka botako dugu olioa emulsionatuz, bai? Maonesa gize. Bale, hasieran gogorra izaten da eta zaila da lan egiteko, baina gero olioaren esker ja iten alda lana erreixago. Iten alduzue krema hau. Horrela, ja dugu gure krema egina. Eta orain ja, 5 minutu pasatzekin, zerbitzatuko dugu koxkor faltsua gisatua. Gure txitxiro kremak. Listo. Baltzenekien baztanen behi haragitarako 260 azienda ustiategi daudela. Egin dugu gure enplatatu. Horrela. Eta krema gehiago nahi dugu, hemen jarriko dugu. Eta horrela. Koxkor falsua garagardo erara txitxirio kremarekin. Osagaiak: kilo terdi koxkor falsu, tipula bat, azenario bat, erramu osto bat, 800 gramo ezti, kollarakada azukre beltz bat, 100 mililitro ardo beltz, 2 garagardo lata, 100 mililitro aragi salda, 100 mililitro soja salsa, olioa, piper beltza. Txitxirio krema prestatzeko osagaiak 300 gramo txitxirio egosi, kollarakada igurtzeko gasna bat, olioa, gatza, piper beltza. Prestatu dugu, koxkor falsua garagardo erara eta garbantzu kremarekin. Denbora pixka bat gehiago prestatzen eman dugu, baina merezi du zen ikusi ze itxura duen eta gainera plater kompletua dugu, ze garbantzo krema jartzen dugu eta barazki batzuk untekoan jarri diozkigu kuiatxo tira batzuk frigituak. Lekak, arroza, patatak, zanahoria, edozein gauza, guarnizio bezala erabiltzen alduzue.